Hurbilden dagunean nabariak dira gaur grebaren ondorioak, 5 egunen ondoren, paper asko lurrean eta zikinkerian non nahi. Protestak jarraipen garrantzitsua izan du sindikatuen esanetan eta 80%ra iritsi da enpresa handietan. Nabariak beraz hemen hurbilen protestaren ondorioak. ELA eta LAB sindikatuek garbitasuneko langileak zorionduna izan dituzte, egoera zailean izan da ere, grebarekin aurrera egin dutelako. Azkenean langile hauek oso baldintza zailetatik eta egoera komplikatutatik lan baldintza hobe batzu eta bizitza hobe baten alde greba hau egin dutela. 3.000 langile zeuden deituta eta eren batek egin du greba, manifestazioan irten dira gaur ere eta Donostiako kaleak zeharkatu dituzte. Hurbilez gain astelena ezkeroztik garbitu gabe daude Bretxa, EITB, Kursal, udaletxe asko, ikastola eta kristau eskolak, Niesen, Tekniker edo KAF. Enpresa batzuetan garbiketa egiteko kontratazioak egin direla eta dagoeneko 7 salaketa jarri dituzte horregaitik. Protestekin aurrera egiteko asmoa ere agertu dute. Noski jarraituko degula, ez baldin badegu lortzen ezer jarraituko degula kalian egoten. Negoziazio maila maiatzaren 27an bilduko da, baina momentuz ez dute patronalaren proposamenik jaso.